ospatu nahi izan dugu itsasoen munduko eguna. Horretarako erakunde ezberdinak juntatu gara, erakunde ekologista eta zientifikoak, eta ezagutzera eman nahi izan dugu Jaizkibel Lulia arteko ingurune itsastar eta lurtarra, eta honen jarraitasuna. Geoforma horiek oso ikusgarriak dira, ja Victor Hugo hemendikan 19. mendean hemendikan zebilenean aipatu zituen, baina bestetikan baditugu hainbat espezie endemiko, kostaldeko artemia bezala, bai, eta fauna batez ere hegazti oso garrantzitsu, bai. Eta itsaspean geologia honek badaka jarraitasun bat, eta gainera baditugu espezie eta habitat garrantzitsuak kontserbazio egoera oso honean, eta ezagutzea eman nahi ditugunak, adibidez baditugu izurde handia, hemen hurbilean egoten da, marsopa hemen egoten da, arrain ezberdinak oso garrantzitsuak, itsasaldiak, eta beste koral, briozo, eta animali eta landare garrantzitsu. Landare edo alga garrantzitsua horietako artean, gelidioa izango litzateke. Gelidion alga gorria, non Jaizkibel aldean eta batez ere Azabaratzan, badagoen biomasa handia. Mater museoak eskaintzen du urtean zehar egutegi bat, non partikularki ibilbide hau egin dezakeen edonork.